genuen gogorkeria leuntzen lagundu zeniguten, eta kriminalizazioaren arriskuaren beldur izan bere, gurekin egon zineten. Aipamen berezia merezi duzue Euskaldun egunkariako langileok. Zuzendaritzako kideak atxilotuta gelduen bitartean, etxera negarreitera joan beharrean arrisku hartu eta horretan bertan egunero euskarazko egunkaria egiteratik. Garbi adieraziz Auzitegi Nazionalari eta Guardia Zibilari, haiek ez direla inor, erabakitzeko herri honek euskarazko egunkaria edukiko duen edo ez. Pasta berezia behar da kemen hori edukitzeko. Askotan esan dut, gure programa informatikoriko dena, gure langileak. Eskerrik asko beraz, gaur etortzeatik, eta orduan ere gure alboan jartzeatik. Ez dut aztu nahi, baita ere, gure defentsan jardun zuten abogatuak intako lanbikan. Egunon, ongi etorri iragana gogoratzen hasi nahi duen eta etorkizunari begira bukatu duen gaurko ekitaldira. Azteko Lander Garro realizatzaileak egindako dokumentala ikusiko dugu. Orain, Iakuria, Euskaldun egunkariako konsalia jorezkaria, urte eta erdi kartzelan. Egunon guztioi eta eskerrak berriako lagunei gaurko egunaz gogoratu, ekitalditxo hau antolatu eta bertan parte hartzeko aukera emateatik. Gaurko egunez, duela 15 urte itxi izan espaldute, 28 urte beteko lituzke aurten egunkariak. Euskaldunon egunkaria ez litzateke 15 urteko berri izango. 28 urte betetzera zijoan egunkaria baizik. Ez dakit hobea, okerragoa edo berdina, ezin jakin. Dakidana da maite genuen txoriari egoak ebakizizkiotela. Noiz eta euskarazko prentsa loratzen ari zenean. Egunkariaren unerik onenean. Sorrera minetatik atera, sendotu eta egan egitera zijoanean. Egoak ebakizizkioten Euskaldunon egunkariari. Prez ginen eta hasia ginen, toki aldizkariekin elkarlanean, egunero gero hitza izango zena. Izango ziren kazetak sortzen. Irakurleak gehitu nahi genizkion euskerari. Nazio mailako egitasmo batekin ezintzena, eskualde mailako askoren bidez lortu nahi genuen. Eskualdez eskualde, lurralde osatu eta bertako erdal prentsaren parean jarri euskaraz. Etzen errezen. Esperientziak behin eta berriz erakutsi digu, lorpenik handienak elkarlanean lortzen direla. Eta aldi berean, ondo ikasia dugu, Euskaldunen artean zaila dela elkarlanean aritzea. Botere ezberdinek errazegi asmatzen dutela gure artean bereizten eta elkarlana eragozten. Egunkariaren sorreran bezala, ausartak izan ginen egunkaria itxi aurreko garai horretan ere. Garesti ordaindu genuen ausardia, atxiloketak, torturak, kartzela, denak pairatu ditugu geure ezurraragita. Otsailako 20 ura oso hotza izan zen guretzat. Inma, Luis, Pelio, Fermin, Xavier, beste Xavier, Txema, Juan Mari, Martxelo, amez gaiztoa izan zen orduan, Elio eta emimeziak gero. Bizimina zegoen ordea, eta egunkariakoak ez zeuden hilda. Egoak ebakizizkioten, beldurrez ikaratuta zegoen txoria, eta alaz eta guztiz ere, hurrengo egunean bertan argitara atera zen egunero, Euskaldunon egunkari izateko gogoz, itxia, baina ez isildua. Hala zioen izenburuak, eta hala jaio zen berria 4 hilabete beranduago. Egunkaria naiz berriaren sorreratan, batean zen bestean, herritarren ekimena izan zen oinarrizkoa, erabaki bat. Errealitateak eta egoera politikoak ezarritako ezetz
ezezkoaren aurrean egitasmoa pentsatu, bideragarritasuna bilatu, ilusioa piztu, aniztasuna eta baterakoitasuna praktikatu, ausardia eta adorea erakutsi, eta lana eta elkarlana. Hauek izan dira Euskaldunon egunkariaren arrakastaren giltzak. 5 urteko izan zen Berria ondoko euskarazko komunikabideen loraldia. Ordurako begibistan zegoen komunikabideen negozio ereduaren inguruko krisia. Laster etorriko zen krisi ekonomikoa. Eta bi krisien zurrunbiloan, orduko amets asko ez dira gauzatu. Eta ordura arte martxan jarritako egitasmo asko ezurretan geratu dira. Krisi ekonomikoa, bai, baina ez ekonomiko bakarrik. Duela 10 urte, epaiketa zein ginela, gaurko egunez hemen bertan, hor kanpoan ginen, eta egun batzu lehenago Ertzilla hotelean, auzipetuok eta gure babestaldekoek genion euskara eta euskalgintza zeudela Guardia Zibilaren jomugan, ez egunkaria bakarrik. Guardia Zibilak sumarioan euskarari buruz egindako txostenak oinarri hartu eta euskalgintzaren kongresu moduko bat antolatzea proposatu genuen. Zenbaitzuk ordea, publikoki uko egin zioten guretzat begibistakoa zen errealitate horri, itxiera ez zen euskararen eta Euskal Herriaren kontrako erasoa, ezker abertzalearen estrategiaren albo kaltea baino, zatituta genuen. Akusatuok epaiketa genuen lehentasun, babesa genuen, eta babesa garrantzitsua izan zen epaiketara begira, eskertzekoa, baina euskalgintzak zatituta, ez zuen kongresu hori egin, guk ere ez genuen eztabaidan gehiegi sakondu, nahikoa genuen geurearekin. Orain aldiz, 10 urte hauek pasata, atzera begira jarrita, ze balantze daukagu egitea? Euskararen aldeko zenbat egitasmo berri sortu dira azken 10 urteotan? Zenbat ikastola, zenbat euskaltegi, zenbat komunikabide berri sortu dira 2008-2018-ra? Gero, harritu egiten gara, inkesta soziolinguistiko eta erabileraren emaitza datuak eskasak ateratzen direnean. Merkatuak ez dio uzten euskarazko komunikabideen biziraupenari. Diru laguntzak ez dira tamainan iristen eta gizartea aldatu egin zaigu. Herri ekimena ez da denbokoa. Euskalgintzak, ez instituzionalak, ez eta herritarrak, ez du nahiko indarrik biltzen euskararen egoera nabarmen aldatzea lortzeko. Ideia berriak eta egitasmo berriak behar ditugu. Abiada azkartu egin behar dugu. Egitura zaharrak berritu eta egokitu. Eztabaida ez da papera edo interneta, telebista edo interneta. Denetan eragin behar dugu euskaldunok. Arazoa mundu globalizatu azkar honetan bizirautea dugu. Euskaldunok behar ditugun komunikazio eta herri egiturak sortzea. Hori da kontua. Gure epaiketa garaiko esloganak zioen bezala, munduan libre bizial izateko egunkaria libre. Eskerrik asko. Elkartasuna, denak oso estimatuak. Kultur munduarekin lotura berezia edukizun hasieratik Euskaldunon egunkariak. Sektore horrek ez zigun utzi egin babes askatu genionean. Sektore horren ordezkari eta izenean, Anari. Zerua ederrurratzen zuten abioiek arratxean. Jendez gainezka kaleak, kotxez gainezka errepidea. Munduak ebakuazio simulakro batekin duen unea. Norbaitek galdetu zuen onlitzatekeen larrialdi irtera. Eundaka txori erori ziren munduaren ertz batean. Ta eundaka
Zaldi zuri batek aurreratu gintuen errepidean. Kotxe batek atzean tirakazera man erremolkean. Milaka pertsonak kaletan autodeterminazioa eskatzen. Zenbat gauzak abitzen den gurea bezalako utxune baten. Beste asko korrikatera ziren etxekatik ies betean. Bide gorritan barrena piztia joan da etxe animalia bueltan. Etan hemengo bizinetan jende haude taratzen igerira. Behin nola izan ginen arrain abisalaren bila. Bera egiten zuen barne produktu gordina. Aurreikuspen itxarrenak ere ez omen ziren horren larria. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea. Ta horrelako egoera baten beste donok egingo luke nahikea. Gauza handienek ez dute zaratarik egiten austean. Garrantzirik ez duten gauzen artean garrantzi gehien dutena. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea. Sorturako bihurtuak ginen geure antonimo eder bat. Eskerrik asko. Zortziatik eta izateatik. Eskerrik asko. Arteko lotura. Juan Mari Torrealdai, egunkariako lehendakaria, eta Beatriz Zabalondo, Berriako lehendakaria. Dedon, beroa matea. Juan Marik Iñakik esan duen bezala, nik aldera berak egingo ditut. Zenbat urte ditu Berriak, zenbat Euskaldunen egunkariak. Egunkariak 13 eta Berriak 15, ala 28. Hoixe pentsatzen dugu. 28 egunkariak eta 28 Berriak. Egunkaria sortzenetik Berriara sortzeko bidea egin zen 2003an. Katea ez da eten. Hori esan ahal izatea, gauza handia da. Hori horrela gertatu izana, epopeia bada gure herriarentzat. Egunkarien heriotzari, Berriaren jaiotzarekin, hain hilabete gutxitan erantzun ahal izateko, herriak dinamizatua behar du. Eta gizarte zibilak aktibatua izan behar du. Egunkari etxia bai, baina ez isildua. Aldarrikatu zuten agileek, egunkari etxia bai, baina ez hila. Diogu guk, Berrian bizi baita berriro egunkaria. Duela 28 urte sortu zen Euskaldunon egunkaria, ezina, egina, esaldian laburbiltzen dugu aldi hura. Jende asko uste zuen, ez zegoela baldintza objektiborik, bideragarritasunik. Ezinezkoa edo arriskutsua zela egunkari bat kaleratzea. Eta porrot egin ezkero, batzuen ustez seguru zena gainera,
kalte neurtezina ekar ziezaiokeela euskarari luzarorako. Dena zegoen airean, 3 dilema handitan laburbildu daiteke. Bat, zein izegokion euskarazko egunkaria sortzea? Eusko Jaurlaritzari? Erdarazko egunkariei? Egunkaria sortzenek hartu zuen bere gain erantzunkizuna. 2, ze enpresa? Egunkariaren tamainako apustuari heltzeko ez zegoen enpresarik, ez da enpresa kulturarik ere euskalgintzan. Egunkaria sortzenek sortu zituen, egunkaria sortzen SL eta egunkaria SA. 3, goizegi omen zen, ez zegoelako aski irakurlerik, aski publizitaterik, aski kazetaririk. Euskara bera ere ez zegoen trebatuta, aski landua, etzen malgua. 75 lagun bildu ziren egunkaria sortzenen eta egunkaria kaleratzeko ordua zela erabaki zuten. 1980an gauzatu zen egitasmo hura, ilusio goien hura, 12 urte pasa bere balioa frogatu zuena, bestalde. Hura bera 12 urte geroago, enpresa sorta emankorra zen. 140 langile, 50.000 irakurle, hainbat eta hainbat egitasmo bidean, osasun honeko enpresa. Eta bat-batean ez kazetaririk, ez irakurlerik, ez enpresarik. Urte askotan gauzatu genuen lana, bat-batean irrindua. Ametsa, amez gaizto, bihurtu ziguten 2003ko otsailaren 20an. Nork agintzen duen herri honetan erakutsi nahi izan ziguten. Hoberenean zegoenean, itxi zuten egunkaria, Iñakik lehen esan bezala. Zuri gaiztoko gaua edo eguna otsailaren 20ko gura duela 15 urte, zerrazkia, izua, tratu txarrak, zuzendaritza atxilotua, etxe eta bulego miaketak, enpresen itxiera, eta egunkariaren itxierak izua zabaldu zuen bazterretan, izu beltza. Izuari aurre eginez baina, egunkariaren itxierari eman zitzaion erantzuna guztiz eredugarria izan zen. Itxia baitzen, baina ez hila. 3 puntu azpimarratu behar ditugu ataka hartan. Batetik, egundoko manifestazioa Donostian. Minduta eta haserre zegoen jendea, bai gatzekiten, egunkaria joz, euskalgintzaren bihotza joko zutela. Bestetik, egunero, periodiko biharamonik gabe abiatua. Egunkariaren paraderoa kontatuz, egunkari komunitatea trinkotu eta informaturik mantendu zuena. Sekulako tresna. Eta azkenik, berria sortzen. Berria sortzeneko taldekideek eta egunkari berriaren karguek Demoklesen espata bailitzan kartzela zuten buru gainean. Ez da figura literario bat, arrisku bizia baizik. Baldintza horietan, ausardia behar da gero, poliziaren eta botere judizialaren mehatxuen gainetik, periodiko berria atera nahi izateko, crowdfundinga sistema baliatu dirua lortzeko, zuzendaritza berria eta ekipo berriak osatu, konplizitatea josi, enpresa egitura eta azpiegitura sortu eta indarrean jarri, euskalgintza herriz herri, auzoz auzo, taldez talde mobilizatzeko. Egunkariatik berriara katea ez da eten. Bietan hizkuntza komunitatearen ekimena izan baita sakoneko lotura. Herri gogorik gabe, egunkariak ez zuen aurrera egingo. Gizarte zibila antolaturik gabe, berria ezen sortuko eta ez zuen aurrera egingo. Bietan, hizkuntza komunitateak bere gain hartu zuen erantzukizuna. Komunitatearen parte hartzea, herri gogo eta ekimenaren formula ez dira iraganekoak, ez daude kadukatuta. Globalizazioaren garai honetan, inoiz baino beharrezkoagoa izango zaigu,
Hizkuntza komunitatea bere lanabez eta tresnen jabe arduradun eta kudeatzaile izatea. Hizkuntza, eskola, egunkaria, tresna ezinbestekoak ditugu etorkizunari begira segitzeko. Iragana ahaztu gabe, geroaz jabetzeko. Jabe gaitezen geure buruaz geroan, gugan da geroa, geroa zugan. Eskerrik asko.